zitxe. Zu grafienik ez nie, nik inpernuzu zerue, zuk txitxarrunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Iepa! Gabon, nanoi! Ze, apandu aldeuta tripa beteko genuen ez da? Ai, baguz egango neuken ontxe, arrain sopa derra. Geuratxak etxen da emokusi. Honi txuleta eder bat patata frigiuta guzti. Baina zuei etxien ez aldizue jaten ematen edo. Ba, baina ordu hontan makizu alkain. Ne tripak hasi die kejatzen. Bueno, uti apaiak eta tripak eta zentratu gure aperitibuan. Aperitibu alkain? Oazek, kroketak atxi berbetan hasi biga? Baina aceituna batzukin konformatuko nitzake aperitibo bezala. Bueno, zuek, seguru guaino gehiago enteatu zartela eta suma joa. Maite zaitut, pila, txerrikume irikila. Gerpa txikillo bai emeritua, 1 kilo bizkarren hartuta zu. 1.000 duro. Zu, 3 koskobile euki baiatz. Zasiaindera etxe hander, 2 ordu 4 minututa 17 segundu. Benetan nahi duzu egako ahozko azterketa gainditu. Noski baietz? Kapitxuria atzera bai, birri? Esan baboli hori asunton eta sarduratzeko. Ta horren zuten dan hori soinu misteriosuei konpondu izun mesedez. Son, ezabela kogi. Zer, betikoa? Ez, jarri da zu, beste barra bat. Horre txetxipa, gaur freskali gure tara ingo juen. Uzone atzegondu hau, lan hona omen da. Ai, gustuko da! Txarkuteria! Maria gora! Lola, guazeman kasi dala! Ikusi nola azten aian marihuana. Oiko gollo festa aurten. Boa, txabal, oi aurpegia ekarri ezuna. Ba, peña, triste nago, tío. De maskotak alde indit. Oe, bani ben, xaguxar bat eukinun doi disgustua amak lavadora sartu zunean. Lavadora sartu zula? Ta zein zan hil? Ez, txikitu, ezke pelutxezkoa zan. Oli, tio, zu tranquil, seguru azalduko dala. Ba, leku guztitan bilatuet. Bai hori pentsatzen ez zitzai hola gaiola bizitza gustatzen. Ba, fijo ez dala askatasunera hotxu eta kotxan batez zanpatuko zula. Jo, jokin, tio, hola depresio bat harrapatuko du. Oli, emaiozu kalada bat, eta gauzak beste modu bate ikusiko juzu. Mendebaldeko espedizioek xerpa asko kontratatu zituzten gidari eta zamaketari lanak egin zitzaten. Ja, xerpa txikillo bai emeritua, 1 kilo bizkarren hartuta zu. Everesten gora. Bai, Jose Ramonek nahi balu hiloko lituzke, baita xerpa beak bizkar gainean. Jose Ramon. Gaztetan igual, bai, baina, guai, Rufino, eskabadorakin nahikoa lan baiat. Aitzakilak. Oi, jubilatuta gehiore, alaiteituk sasoi betian. Ezi bezala, alperri galduta. Alperri galduta zuzaten nahi aiz. Ik bizkar gainen ez teke ematen ez da... Ez da. Ez da, asal ezurta guzti, 10 kilodan ire amuna kontxe xire. Ez zai bihottu, Jose Ramon, ez zai bihottu! Aitortu zak? Ez da kapontroi, ez da kitxo! Ez zai jokoan sartu, Jose Ramon, jangelko izenian, aguanta zak! Aitortu zak? Enkofratzei utzita eskaborakin hasi itzanetik, emetzen nahi aiz. Emetzen! Hauen dio! Namuna ez, nire izeba Celestina emango nik hemen ingorani. Izeba Celestinak asko itxeitik, Bakit, ezek agontatuko, hor gainean esan mendik, dola, itxeiten da. Hau dira izta, Jose Ramon, venga! Eutxi, Jose Ramon! Venga! Jose Ramon, látigo! Venga, Jose Ramon! Eutxi, Jose Ramon! Venga, gutxi faltaketa! Emaio, Jose Ramon, emaio! Bildurribe! Ama, látigo, Jose Ramon, látigo! Jose Ramon! Venga, Jose Ramon, eutxi goiai! Venga, Jose
Látigo, José Ramón, látigo. Eutxiko jai, José Ramón. José Ramón, venga, José Ramón. Gurutza jatzeko gutxe kontaketa. Epa, José Ramón, venga. Horrek ez dibaletxo, Apuestoak meritu, agatik, hau itxita. Irabazio, José Ramón, irabazio. José Ramón, eutxe José Ramón. Irabazio da. Azkeneko aldila, Rufino. Azkenekoa. Ez da ikasiko, Xermon, beti apuestu, eta hortxe bukatzen beti ezin eta... Bain ikusiko zer da sufritzia. Segida! Kamen, dio! Kamen, dio! Haude ja, José Ramón, haude ja. Ai! Kendu paretide, dio! Ondo haitxozu ezta? Eunian laukatiluka mantzanila. Ta dozena bat anjan. Ha? Ta bezperako pixaparrastakin kargarakin goizian goiz. Sin falta, Baina niretzak mantzanila gustatzen. Bien. He! Kapa! Eunon, herri zaingo zaiego boe taldekuaga. Protekzio ofizialekuak etxia tokatu zai! Txikita, beste klase bateko sorteok ititegu. Boe, bai ez oraingoan erori. Hiru beltza garbitzen ibiltzen gara. A ver, Tomas, itontu eixo, kaka jaten duk. Gu garbitzu ez. Guk arrapa hoetxe etxugu, dirua ilegal irabazten da benak. Etxe honetan, diru movimentu arreruak somaitxugu. Tira, eta gordetako diru danak. Bien. Ea ba, nondik eta dozuen diru hori dana. Ze gentiak, lau pedar hartzeko esatea gatxik. Ez dutzein beste pauko. Fakturak. Nundare fakturak. Birziklatu itetxeu. Itxo baina pixkaten. Ne gizonak kontsultan izango jo. Zesta lapartaba bilkizue. Poliziak etorria faktura eska. Dio, akabo. Diputazioeko eta udaletxeko eta Europako subentzio guztik. Faktura falsifikatzea kontuatuko dira eta orduan zein godeu. Zuk esan, borondatia bakarrik eskatzen juzula gaixoi. Beste guztia, ne konto. Ha? Ta, fakturak nundia? Hemen ez da fakturei. Borondatia gari onartzen dugu. Etxe honetan diru gehiago dago, dana borondati esateko. Illa gehiena neria. Nundik eta oso hainbeste diru. Ez dizut esango. Ja! Nire ez doztino potrua ikutzen gero, Esan auro nundik eta atako diru dan. Beste hartutan danok erogo zetxuet audientzia nazionalea. Ez ne gizona jakitei nahi. Bakarka itzeitei baldakau. Nahi zehazte eskutatzeko baldagazua. Mosolo. Esate baizut, ja ez dizut eskutatuko. Tomas, hemen gizona eskutuko negozio mape bada. Zu kontatzeko gauza eixo daukazu eta lehenengo gizona hartuko joa deklarazioa. Zue bisok, sei kanpoa. Tomas, zainu gertutik emakume hau, tesixo laga eskopeta inguratu betxen, ba espada. Bastang!
y ya estuit. Orduan, bare hau poltsiko nahi baten bot, dirua barra irabaziko. Datorren domekan, erasunek eta mindegia jokatuko da benzega posturako. Primera, etorreko gat. En fin. Zertan gebitzen? Bai, zuen etxeko diru kontua garbitzen. Esan Andria etortzeko. Beste basorde jartu oso. Loiza. Hemen, 67.000 euro da, Eta zure gizonak esan doz konsultan borondatia bestek ez duzula eskatzen. Beste hilebete, konsulta zabaldu zinuela. Tira, zaida zu bengoz, nundik eta dozu edilu. Apuston. Apustu? Ze apustu glase? Tontoian? Hiri probetan? Zegan? Ez, oitan ez da asko ateatzen. Apuston ondo irabazteko, arriskatu inberda. Apustu zali altzea? Bai. Ne zure apustu hau zein nizuke gustu asko. 100.000 duro, zuk 3 koskobil euki baiatz. Hori apostuko minusente geizi, Eloiza. Parra gutzi alde batea, eta onartzale zonik botatakua. 100.000 duro, koskabiluak, irukixak, izan ezetz. Konforme! Baina hemen diru asko da jokon, eta testigon bat beharko deu. Tomasi izango bat etortzeko. Ta ni Josei, banua haien bila. Baki, txau ez tala oso normala, interrogatorio polizial baten, baina erlokin posturi inot eta zuek testigu izatia bideu. Zein behar deu. Zuk ez ebez, hortxe gare eta zela irabazten duten behiratu. Ez bildutu ikusiko zuen agin. Isito, hala, nahi zunen. Ez dugu, aspaldiz nebala, posturo bat hain errez irabazten. Ena, oso seguro. Ikutxutzaik baldakat. Bueno, 5.000 prestatibo asko da, eta ulertzen opai, zuk ez ziurtatzen nahi izatea. Kutu, Jose azaratzen ez bada. Azteiko txulo, asai. Arrazoia. Ez dia irukixak. Loiza! Oñegarri, 5.000 pesetetan, 3.000 eurotan. Tomas, tonto eso, kaka gaten dok, buru txiki ingok, zedaukak? Oain dala 10 minutu, 1.000.000 pesetetan, 6.000 eurotan. Jokatu jot, baiet, zuk nahi, postrokiko itzain utzi. 100.000 duro arregitarren alde. Fatura ibiar aldez be. Koş! Zeine jatxuz galletak. Bueno, a ber, zue izen bidar esan bihatzue, hau paketi hau bizitantzak orala. Atxitxe? Zer zaskutaten, unda zapurrak. Kendu gainetik. Fermin? Irai haue. Fermin, zer zaskutaten iretxoko hau ezatut, me kauela ba! Hau akazu! Bale, baina etxuntan ez niela txokolate hilazikan. Txokolati behazu txarri txorrek? Ta zeatik ez diazu hauntza, tekerri. Ontxe diarremi banonepe. Zuekin ez dut amaitxu,
Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari Txita Gurgarria Laudioko kale malkartsuetatik ibili da jendearekiko duen gertutasunaren erakusgarri. Herriaren ilusioak eta ardurak hurbiletik ezagutzeko, okin arduratsuen lana ezagutu zuen, irinaren artisau hauen ekoizpen zaporetsuak lehen eskutik dastatuz. Betikoa? Ez, harri da zu, beste barra bat. Bizikletan osteratxo bat ematera noa eta ogitardekoa prestatuko dut. Ederki, lehendakari jauna, oso ondo iruditzen zaiko inbertsio txikia suspertzen laguntzea. Jaun Andreok, mostradorearen bestaldean zauden langile maitea. Bihotzez, eskertzen dizugu, egunero gugatik isurtzen duzu izertia. Luzeako akazu, ze ni bakarrik espainola nahi neban, Espainola, frantsesa eta integrala, ni naiz ogi guztien lehendakaria. Eta nioen bezala bihotzez eskertzen dizugu, egunero gugatik isurtzen duzun izerdia. Ondo ditu ere, izerdi isurtzen zaiola? Baina zatxarreke dago. Mercedes, nua mendik. Ta jainkoa daki, brazo gitanua zerrekin betetzuen. Eta besterik gabe, eskerrik asko, artisau maitagarria, harrituzun harretarengatik, eta bezera guztiei, nigan sinisteagatik. Bio, noiz jungoa beste kaleko kein negira. Gozeman! Ai, dezela nurtzen da nahuan hain ere. Ai, toneaman biperbetiak. Oanti jate kontukin nahi altzete. Ikusiak afalostian izango txeu, Bai, bafalosteko kafite kopi besti bapetxarrak izaten, Eta puro mape, ze gustora erretzen dan, Pregunto bestela mainu kortai. Oantxe esan dek egitea baskurain. Mainukorta atxatute. Zatxik ez dugu ikusten aurreko asteko mainukortan erantzuna. Bueno, aizate pixkana zentratzen. Venga, ba, ikusi mainu korta puro eskuan da bela, aguazia izan dakuak. Arrainontzago ura bezalagoik ez do, tamainu bizi nahi badu erremonte egrezo. Ze, plastikoa lurre botatzen, ala? No, hori ere errutzen aldaba. Mainu korta, ez da, hau ilusinua, hau marka, hau, ire jarraitzaia morratu izanua beti. Txikitxan, ire molgu izaten nahi nagoa, mainu. Ze, soltero betiko. Botaik autografotxo bat hemen. Errainok, multia firmaudok. Eta horre ze esan nahi du? Baten zuziakin konformea, hola! Abai, argi esan hori zu. Hainguneko pizzipitzura hankaztu hauntzera. Bazuen aizuen esango zi, baina hau ez da asmatzik. Lasai, laskurai, noiz patxe ikasikoak eta... Eta aste hontako erantzunak ikusi nahi? Batxu, igual zuena, azalduko bata? Jainko mendiko putzura eroiko zea. Jotzen badizut ipurtzuloan, joango aiz hankazkora. Jainko mendiko pixia putzura hankazgora jungo zera. Gauai jakingo aldeu zeinek emango bi pisetako surtido kaja eta eginako txirpitziabodako mariskara erroi? Ega! Elordi! Ega, Oita jende pila! Datran hastian kamio jakarri berko dugu. Azte hontako irabazlia, ikusia, Aritz Zelaia! Aritz, zorionak, Aritz Zelaia eta hurrengoako esan nungoa izen. Oi. Ta disfrutau, txirpiziabobako mariska behar horrekin. Eta gozatzeko hurrengo goizako bakak, surtidoka jartu eta paperak entu eta... Paperak entzen gora, Ta hon ikusi gure berzola esan ongo azteko celebre keixak. Mainu... Latio! Bizi hoek hainbeste diru eraman da, hazi beharko dugu banatzen propaganda. Buzoneatze gontu hau, lan hona omen da, baina laren aia homet iganen barran da. Bai? Eroskiko propaganda. Nik lidelen eusen ez. Bai? Jamundioren oferta gagazu, euramo, 2 euro. Vegetarianoa naiz. Vegetarianoa, argi izango izut. Pudu da berbunaz utzita azin utzura zaten zertarrute. Ze, piperrik enten ditu aldezue? Ez? Alasai, bantxe berriz jarriko zeuta. Argi izango izut.
Ta, oain ze, ulertu aldezue. Bai, hartu telefonua, eta deitu bildurripe. Ta nere moduan piperrek ulertu espado zue be. Di arrein lasai, gustorazko entzungo txuguta zue botatakoa gure erantzun gaioan. Telefonua, 943-0-1-5-8. Ta bestela, bialdi email bat? Bueno ez, laskok esan dezala beti bezala. Oida, arki esan dut, bai. Konta. Bueno, guasemank abilduaitb.comera. Ta, ongoazteko premisu? Ah, premisu, elordi? Zera ba. Zer da? Zera jateko? Bai. Bai, tio! San Antonioko erroskila batzuk. Sorpresa eta guzti! Aia zer dakauen hemen! Venga, leitxu aurori. 2 personentzako afaria Guggenheim Bilbao jatetxean. Berazate gina? Bueno, bakizbe, saria gustatzen bazaizue, hartu telefonua eta latigo erantzun gailuai. Oi, gustaria, omain jateko izango joa, ez? Bai, gizonentzat. Ander, eskatutako guztia eman dizugu. Orain arteko zure kapritxo guztiak bete ditugu. Ta hola ordaintzen diguzu, Bueno, baina... Erantzun zure amari! Jo, ez dakizte pasatuan. Emaitzek ez dudek esaten, Hemen argi eta garbi jartzen du. Zapatilak ere berriak erosik genizkizun. Robocop famosoiek. Rimuk dia, ma. Bueno, berdin dio. Zapatila berria. Garestia gainera. Kamiseta, buruko zinta. Uniforme kompletua. Eta zu, Hemen jartzen du, Diario Baskon, zure izena, Sasiain bera etxe Ander, 2 ordu 4 minutu eta 17 segundu. Komaitea, ulotzen baina eske. Behobia San Sebastian egiteko hainbeste denpora. Jesusen semia ordu terditik jetzi da, hombre! Eta zu, seguru nago, Behobiarako entrenatzera joan behar zenula, esaten zenuenan gezurra zela. Oiez. Estudiatzen egongo zenan, seguru, lotxabia! Gure ilusiorik handiena eta zu estudiatzen. Ikusiko zuen, datorren urtean... Datorren urtean! Ara segi bantzi bertan korritzea, Guain. Ez alde zoa itxuzureita. Venga, korritzera! Maratoia prestatzera, venga! Eta ikasten harrapatzen bazaitut. Etxe santu onta berriro sartuko atxu! Ze esan dizut! Behobiak iteko 2 ordu eta 4 minutu. Eta 17 segundu. Hala, emutzutu rektoruna. Baiet, azitxon atzukaldien erdin, nahi behin begi gorrikin. Bueno, mako mizago txikixen bat izango zan. Txikita, olakua, katua mate zinan. Ipin etxasun trampan bat, gazteizatitxu batero. Ui, harrapatzeko, idiezabalko gazta oso beharko inat. Bueno, batu, Ferminei esango za zeure etxeti pasateko. Zuen Fermin, ez gaizki hartu baino xaguak akabatuko inbea. Zu, bazeu konpondu. Nekene, kontu zibili zueke, oik familiak hartzen eta. Zu, bi arrazoi dakasun. Gaur gaietak ahi azitxeguan. Kosten, sandinat. Mam, hasitako gaineta hauek hartuko ditu lokaleako. Ene, pentsamentu ipez, zagun jatxuz. Guatxa, bartzen azka. Bai, eta hobedezu zuek elokalien behidatzia. Etxipio zu arratoiak hartuta dao. Zeat eta garbitzen. Jo, tia, ezin naiz gehiago. Hei, lasa egon, lortuko duzu. Oikoa da horrelako azterketa baten aurrean urduri jartzea. Urduri sinonimo artega. Ikusten, oso ondo menperatzen duzu hiztegia. Pues hori da, Saroa, teoria oso ondo, atarikoa eta idatzizkoa aprobatu naiz. Baina, eta oskoa, ni esforzatu naiz asko, Eta eserrez, sinonimo... Deus. Hei, unaino iritsita gero ez duzu amore emango, ez da? Amore? Baina begira, eske begira zu. Ni bezala euskaltegian, eta pum, semana baten hitz egiten duzu como euskitxe. Eta ni como una ergela. Nola egin zara hori? Begira, azterketa hau seriogia da ala beharraren esku guzteko. Neurri bereziak hartu behar dira, eta nik nire patu aldatzea erabaki dut. Jo, hitz egiten zara izugarri, Ematen duzu grima pixka, baina izugarri. Benetan nahi duzu egako ahozko azterketa gain ditu. Noski baietz? Eta edozertarako prest zaude, baita legeak hausteko ere. Edozer, sinonimo zer nahi. Tira, hartu hau pixka bat.
Arrano pola. Eta nire aburuz, zenbait ebakuntzak arazo asko ekidin ditzakete gizarte mola partatu honetan. Nahikoa da, eskerrik asko. Zorionak eman beharrean nago, zure euskara paregabea da. Azterketa bikain batekin gainditu duzu. Eskerra honit jaunetan dira egurgarriok. Izan untxa. Barkatu, hala ere tramite nimino bat pasa behar duzu. Zer? Bai, zera antidopin kontrola. Beno, favorez. Sentitzen dut, arren, zatoz nirekin? Hau lutsagarriketa, onarte zina. Ara. Hori ez da nirea. Ena etzen ez ikusi. Ez dut nunca ikusi. Zer, efektua bukatzen ari dira, ez da? Batulin, euskara freskoaren arnasa. Ni eske... Eske ta aska. Batulinekin dopatzeagaitik suspendituta. Eta 4 urtetan edozein euskaltegitan sartzea debekatuta. Ni eske... Zu, ergel, lerdo, tentel, memelo, lelo, txepel, mozolo, inoso, babo. Ta dena dopatu barik. Inuxete! Maite zaitut, pilla, txerrikume irikila. Bueno, denik egirri, maite, Xaber, txerrikume animale unkigarri deketa. Earki atxizaleok, zer modu zaudete hemen txegaitu zue, astero legez, Josean Teolosa eta biok, zuei erantzunak emateko. Eta gaurkoan ere badugu beste bat, Josean. Bai, Xabier, aste honetan Miren Artolako txintziuk araiatik eta esan ziuken, eta bere seme aitorrek 10 urte bete behizkiko antxe, eta festa ahaztezin bat, prepaztu nahi ziok, Festa ahaztezin bat, umiarentzako. Bai, eta horretik gu hemen katxerek hortako festa ahaztezin bat prepatzeko. Eta festa guztietan Xabier Euskal Herrin baki zertzeokan, jamakuko, hasi que hoi prepatu garrazeok, Xabier? Jana eta aparte, gero, entretenigarriak. Oidek, Festa on bat egiteko. Oide, festa on bat egiteko. Eta, hasiko txik, sandwichekin hasiko txik, Sandwichekin hasiko batzuk? Sandwichek itea oso erresa daik, tek, jartzen jukomen, hola, txoixo batzuk. Zertek aurrena bat, eta gero, erdiko eta gainean beste bat. Bai, oidek, pixo bateko, ze iru pixoko jartzen mandi mentu, Xabier, azken jendea laizter betetzek. Eta azaloik iskineko azalak eta? Oi, dana batek, dana janikeko Xabier. Oso ondo. Hola, ikusten zuen bezala, oso erresa, gauzak itea, eta guk hemen prepatuta zezkau. Aurretik prestatu dugu, zuek ez ikusteko hau dena. Bai, oidek, eta hemen ikusten zuen bezala, tak, nozilako nahi ikere, guztat ezaiak. Bai, kabezan jabali penadek, ez bota azken aldin, basurdeik eta... Kabezan jabali guztizik hau. Eta, urdea ezpikoa, nozila eta olakoak. Earki. Baina forma diferentetakoak egin ditzazkego. Bai, Xabier, eta horiek egiteko sistema berezi bat erakutsiko dugu Josean Tolosa. Bai, pitakin hartzak hemen nola eta... Hori du, Eta plat. Eta horrek ikusek, ze marka polititik egin. Hori da, saltxitxoia nahiko lan mozteko. Kutsillokin ondo zek, baino, pitakin arraia zuzena atatzek. Irukiak eta baita kuadratuak ere, eta gero kanapes forma guztitako. Bai, gehumek askotan, mani ezekak gauzek nazteko, arrotu jetuk eta geho, zer gainen patetak eta hola jatzizke eta arrok egin, erakiko olatak astan naztuta. Baita nozila ere naztuta. Bai, gainetik, oidek. Eta unek justo egitetik golako zerrik egiten gure bai, Xabier. Gure bai. Beida. Eta holako sandwichek askotan aurkituko dituzue. Hauek ere izatik dituzue, normalean. Cortezas de cerdo, goxo dituko, Xabier? Nik ez dituko golak egin, bada. Goxo altziok. Bai, goxo ez dut. Zerra jo, janingoit. Eta meindatu ondoren beti jokuk, eta hola gauze politizatek, eumek dibertitzeko, eta ondo pasatzeko. Bai. Hortzekia batzek, gorritiri hortzekiok, eta arek oiarra gartik kikiriki, eta umek... Xexena, oponita. Hortako terraza onditxa marra behar dala, hoi bai. Etxe txikinez. Gorriti deitu, eta torre gola, eta... Eta txelekuik ez balin telebizio jarri, ETV baten zea nere alias da ari behiragatuko txuk, gumen guztitxoratuta eta ez di paket duziko ja. Earki ba, hau dituzue berez, merendola hau egiteko osagaiak. Sandwich bariatuak. Alkoholik gabeko txampaina. Eltxotxuak. Xexenak eta ponik. Eta txerri harrapaketa. Bai, txerri harrapaketa, grasaz josi txerrie eta aska hau da umegue bila, ungoituk, Bueno ba, hau dana ospatzeko, entretenigarriak ere baditugu, demostragarri. Eltxetxuak alegia. Bai, guazen txiko txu, Xabier. Oantxe, tragoskia hartuko deu. Merendola ehar bat egiteko osagaien artean. Oit, adios. Hau daio lazeo, nimezela, Xabier. Erreteatu ingo izkiu.
Ibagarri hemen aldeko, Bai, zehar. Xabier, ez, Xabier. Nik ezalite ama. Ik ezin dek, noain. Entretenigarria, izan ere. Torreionea, Adio. okie, torreionea. Horratzatete, earki hotxik zaleok. Ez te pito zerrik ikusten, baina pentsatzen dut hortxe izango zaretela. Xabier, nun utzi makille? Josean. Xabier, makille nun utzi, Nuna, Josean. Mentzio, Xabier. To. Josean. Bai. Menalao. Bai, honai, buelta erdi mangoit. Hau zerrek. Honai, buelta. Oain, a ver, eltsetxu jotek juken. No, are aldea. Xabier, poliki. Bale, honai gendi, Sukaldea txikitik goketa, ara? Borduro goketa bat zerek, Umi gargi pasako, hola, diru bixat bilduz. Ederki ba, earki gatsi zaleok, hemen izan duzu beste demostrazio bat. Merendola on bat egiteko elementuak. Izan untxa! Egon guatxik. Txanta bizketa hemen. Bai, nik jata, jetxizat, torri bera, buruk ele mago zideta. Bai, inez ez taluzi. Ez nahi potroik, Xabier. Mekar. Bea. Kristofa, joakin da, Eta urgentzita ematen badeu? Amak ez eta borronak kalentula daukan behidatu behar zaiola. Zenbat? Ez daki, baina seguro grano bat atako zaiola. Boa, txabar, flipa ingezue. Etxepe guztia arratoiz jausita hemen dago. Zizatezu, behin atxolak agaitzen zela, komuneteko zuretik arrazo joatea, da improviko eskintzen jontia. Mongi! Zute esatezu. Ba, eske lego astera albaiteren una eman aurretik, honeak karri nun, eta galdu intzan. Mungia izar da, arratoia? Hamsterra. Aurki ETV baten... Don Mirri, badakizu gure alabak 10 urte betetzen dituela. Eta bere urte betetze festarako, paiasoak eraman nahi ditut, beti ere berorren baimenarekin. Laguntxo, zure alabaren urte betetxean, emanaldi bat emango dugu. Sentitzen dut, baina pirritx eta porrotx kontrata itxut. Txerri! Zapitxuria aurrera, zapitxuria atzera, bai, Mirri? Esan baboli hori, asunton eta sardura txeko. Orain ere aldrebeskeriaren bat pentsatzen, Altza, peli, petrunlalai, drunlalai... Mirri Estarrin, Don Vito Ansorone. Sandilla, patata, tortilla! Txiribi Estarrin, Tortoluca Brasi. Mujer Andria ta hombre gizon. ¡Cachiporreta! ¡Gotemina! Zapizuri Estarrin, Txirri Clemenza. Festara! Aurki ETV baten, Il Bailazino. Norengande, norenganaño eta non. Que maneira de complicarse coas declinavides, cara. Zuzo, lo batxo zaintzeanu. Ia, aiztik dentistinetik goxa urteten da benda, segiruna torren. Ole, ole, ole la hermosura. Orduan sortxikarte zato, zerua. Ez da, ta horren zuten dan hori soinu misteriosoi konpondu isu mesedez. Soño. Isabela cogí, atiéndeme. Soño, acordeón. Ez, ontsen zuten dan zarati, entzun. Por eso te preocupas, muller. Joli, muller, ta tu beixan bapara zer. Nik ez nahi geroko nibili horrek atiuskakin lokatza garbitzen. Vale, Joli, nire kontu, deituko dio Tomasi, vale? Ai. Vamos. A ver, Tomás, vai, Susu, mit. A ver, etortzea daukazun tabernara, dagoelako tuberia soño arrarova. Y agora venes, ¿me estás tomando pez? Yo, valiente! Tomás. Kasualidadea obra hementze gauta. Bueno, zer penditorri nau, pepa dotea. Askoi.
ruidin. Oi, canal genial, Bueno, hasta es que me duele, ¿no? ¿Cómo que torrico? Pero no lo puedes hacer ahora. Lan asko gingatxe beltzak, Pero es un ruidiño de nada, Tomás. Malo, lenguan praieneko perminen etxea jungatxuk, hane kanalo generala eta izurra eta omenzitxon, sartu batxuk, tuer jadona pizza, turez, gainezka, eta larorita malurteko amona, hileri julbia izan zit. Madre ez, amona, suso, amona. Bueno, ia izelako bizta izua botako zia. Nik uste zela, Venga, kendu ni, nire. Yes. A ver. Con un poquito de cuidado, Tomás. Listo. ¿Qué, ya está? Hai. Zazer. Uste nuna, instalazio elektrikoa. Pero si sendidazu zela kanaloia, Tomás. Baina aparintzien gainetik tegue. Nik oinagoa elektrizina bazegat. Unuetakoa baina ez familikoa lako. Deitu jo eta etorrikoek, kajarren mitaso favorez. Bueno. Berreta mal euro. Bari da. Alguna azteko modu polita, Tomás. Autónomos? No. Bonite. Begoñita, nahi zuala pasta bat. Hauek ez ditu, arratoiak hasitakoak izango. Oi, arratoiak atzeko benun haue. Fermin, zeusatxe barruko presidentia eta batzar bat antolatu biko zenduke. Et. Arratoia behetxetik ateatzestan bitartian, problema beria da. Nik aituta dakat, arratoiak oso askarrak diala, eta tenderetetik etxe batetik bestea pasatzeko gai diala. Dizirben pasatik ikusi eta! Bai, nik ere. Atze alde etorria! Bai, hortik. Urtin artizan! Mendik gala bestia! Ondi mendik ben! Amen! Gaztitatos! Zer, mongi bendurra bat izan bakume honek, Ikusten, Beoñita, arratoiak ez sumatzeu, zein ez da netxe ontakua. Biter bat. Jesus, biter bat hartzeko hainbeste malabarismo inbeharrare. Por seguridade, home, soinu arraro hori da... Atzaldeon, iko txinaldiak? Ara, cuñado. A ver, entzuten duzu soinu arraro hori. Bai, hau transformadari honek. Zera, diferentzia lan da. Ok? Paeteko kaja. Pakete, caja. Kabliak, motel kabliak. Bueno, hor dago atxe, la primera estantería. Honek itxura txarraik, Pero si un ruidiño de nada. Un ruidiño de nada. Malo. Lehenko aztian prailianeko perminen etxian, diferentzialen txispa saltatu, etxia su hartu, eta 80 urteko amona, puntakite baino peltza bat hauan. Bueno, konpondu esazu hori, mesed. Hortan nahirakoa. Pero, ¿qué has feito, animal? Seguridadia, motel, argindarra moztuit. Udakin naztu eta hemen desgazin batez pasatzeko. Gaina uste hau sistema elektrikoana ez dala, Ni esan honik gaztiudadeko instalazioan ala. Abitu, kasualidadez bazekat lehenguzu ganik. Antonio, horrek arrelatuko ekau zeitun. Eta argi moztia, 80 euro. Hostia, me vas a mostrar la vida, me vas a mostrar también. A ver, ¿cuánto es? 80. Tom, anda. Esto, zui argilarra pagatzen ala, Ze pasatzen da? A instalación. Que facía un ruido pequeño, eu ya no sé ni lo que pasa. Ondo inozue diarretzen, lehen gunean, pralianeko perminen etxean, gazu zein egarreta kontuatu orduko... Eta 80 urteko amona gaseatu zuten, no? Anda, siga, konoseu, que contento me teño. Albariño! Zuek ez dago zuek gaztiodeko instalazio, bomoniekin jarraitzen dozu oniota. Sí, verdad. Entonces, ¿de qué entón el ruidiño?
Que si ya están chute. Tradizua zeko zuen piztuta. Tradizua. Ay, madre, la Juli me mata. Si es que esto parece a batalla, Bailén. 70 euro. 70 euro, baina zinik ez dakak gaztiudadeko instalaziorik. Baina nik salidia injot. Salida. Pues ala, atein ez da salida. Tom, 500 euro gastatu ditut irrati bat itxaltxagatiko. Ui, ze pasara men? Pues, ez... Bitu, King Kong etorri da. Eta destrozemolo todo. Zuze pentsatezu inustentina zela? Zatxik esan biztazu guzurre. Ba, egia esaten badizut, ez didazulako zein iztuko, zeru. Pasarau da garaia, gustoa jango dugu hain, hasiko zait galanki, emango jotoz kaiuari, pasaria, gustuko da, txarkuteria, txarkuteria, gustuko da, txarkuteria, txarkuteria. Jango det jamon behorra, txoixo pamplonata, onde julo dizurilla, txoixo herria, mortadela eta zurokia, gustuko da, txarkuteria, txarkuteria. Gustuko da, txarkuteria. Erori zaititila. Koş! Beka medio. Y berriz hemen? Ze, adarra jona lleno. No ze necesidade. Ez ba, sekula etxua eta inseguru berbaiken. Freskalibur nahi juat. Iba, eskazak tarta whisky-o, krokantio, ze kostatzen zait? Ez pa, Freskalibur nahi juat. Bi pizzauta ho. Ez alaiz goatzen aurrikoan ze pasazitzaian. Horre txetxipa, gaur Freskalibur etara ingo juat. Apai, gauza da esan nahi jata. Pena mateiak, motel. Abarkatu baina, akzino honak etxian ibali maitzuk. Junai ONG batera. Ja, jenikua da kakena, motel. Tai, tranquile jonai, esto que se pasaukota. Freskaliburra etarako juat, eta kitxu. Jainko metia jetxia eta ean mantzak hemendi. Pero ya está acá el boludo. Vos, ¿sabés lo que haces? Atea, legeo! Jatok! Bajatok! Ja! Honeta etako gua! Bai hoxek! Komai, dio! Ateako Juan! Arreputza! Sacado un Freskalibur. Iluso. Antes ganar la Copa Libertadores el River. Notela berua. Zaizate horratzean, etorri, saioa despeditzen launtzea? Ba, ez, hainbeste surtio eta marisko banatuta ba, afaltzen noa pentsatzen egin jan. Ba, esabatzen honi leku bat jartzetxo txuleta batzuk, patata frigidu egin gainera. Ai, arrain zoepak emoten dabe. Ta hola, azitu nahatzuk aperitibo? Oain esatezuela kriston gozia sartzen naizte. Jo, lasku, haure hasiala, Baixe, zekin ikearri guztua gaudela baino, aio esateko momentu aliatu zeigula. Bau betatzen azteko momentua bebai, auke jakazia eta. Bakizue, urrungo astien hemen izangoa nahi bazuen, beru emoten.
Datorren aste arte, ondo pasa. Bueno, galko ere indeula, guazemak! Enkontratzea jutzita. Ba, itzeiten da. Emetzen, naiz, emetzen! ¡Gauen Dios! ¡Me amona ez! Banatzen tropa, ganda. Zango dizut. Kaptxuri. Atzera, bai. Esan baboli hori asunto honetaz arduratzeko. Esan baboli hori asunto honetaz arduratzeko.